Beitu, hamen behin eta barriz entzuten dugu estatu dezentralizatua edala eta dezentralizaziorik handiena daukona Europan eta bar, baina gero olako egoera baten ikutu zer gertatzen den. Eredua izan beharko litzateke Alemania landerrekin gertatzen dena. Alarma estatua ez da ez dago Alemania osoan, hori land bakoitzak adieraz egin dau. Eta lehendarretako gobernuekin batera hartuten dira erabakiak, zergaitik ez da hori egiten hemen. Bueno, orain presidenteak esan badau, bere agotik, entzun dugu, ba, urrengo pausuak ez dirala estatu osoan bardin egingo, eta barondino arrazoi gehiagoz hartu beharko litzateke hau kontutan, eta beraz, bueno, zabalagoa izatea, ba, zera, plan baten barruan, egitamu baten barruan, baina zabalagoa izatea autonomia elkargo bakoitzak bere neurriak, bere gizartea ezagututa, eta bere errealitatea ezagututa hartu dagia zan. Jakina, elkarrizketan, eta abar, hau, ez da hori inok ukatzen, ez da, baino, ez dirudi, estatuko egiturarekin, funtzionatzeko modua bat datorrenik.